Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea. Bai, neskamutilok, zergatik etzoazte marra handiko ametsen bila? Entzun arretaz, bidaia bikainaren garaian gaude. Hasi da aventura, biraten aro berria, zazpitxasoetan zehar altxurraren bila. Lufiren ametsa da, biraten errege izatea, zabaldu belak bidaia hasi da. One Piece! Egun bat ez atera ginen portutik, nasta mila kolore dun bandera jarritazutik. Ematek eta arroke jarraitu arren gertutik, Donostia bordatzen aritu gara ordutik. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen pirata, partxe bat begien jarri segur sentia ikanta. Bela zabalduta eta auzolan ari tiraka, bihotzean dara magu mundu berri baten mapa. Izan gaitezen pirata! Belak zabaldu ditugu, batu ditugu lotu gure gara eta askalitzaguna marrak benak zabaldu ditugu, batu ditugu itarrak lotu gure gara eta askalitzaguna marrak. Vamos a bailar. Barruan mezu bat itxasora botatzeko. Ireki botila ta ustu dezagun. Barruan mezu bat itxasora botatzeko. Kalparanda, bilarlana, teurea da garaipena. One Piece! Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea.